Hauteskunde kanpainak 6. eguna du eta Sánchez eta Feijóoren aurrez aurreko bakarra iraganda. Demoskopiak irabazletzat ematen du Alberto Núñez Feijóo, hauteskunde kanpainaren hasiera monopolizatu duen eztabaidaren irabazlea. Eta eztabaida horrek inflexio puntu bat markatzen du. Eta hemendik uztailaren 23ko orokorretara erabakigarria izan daiteke. Eztabaidaren ondotik inkestek diote PPek 2 aulki gehiago izango lituzkela, PSOEk 4 gutxiago, Voxek 1 gutxiago eta Sumarrek 1 gehituko lukela. Eguerdion guztioi, 12ak pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Uztailaren 23ko hauteskunde kanpaina betean gara eta proposamen gutxiko eta ikamikaz betetako eztabaida alde batera utziz, gobernu osaketari dagokionez Euskal Alderdiek gobernua osatzeko giltza izango dute. Izan ere aurreikuspenen arabera gobernu aldaketa izan daiteke PP-Vox koalizioarekin. Baina ez du lietoko lirateke gainontzeko alderdiek 1 egingo balute eskuin muturren aurka. Tartean EH Bildu eta EAJ daude. Eta Gipuzkoarantz egingo dugu orain, Udane Arbeo lankiderekin 1 egiteko Tolosan zaude. Kaixo Udane. Eguerdion guztioi. Euskal ordezkariengan jarriko dugu arreta, gaurkoan EAJak Tolosan egin berri du eskubide zibilei buruzko ekitaldia, eta zu bertan zaude, zein adierazpen egin dituzte? Alaxe da Euskal Alderdiek euren ahotsa izan nahi dute Madrilen, Euskal Herritarren erabaki asko bertatik adosten eta erabakitzen direlako eta bere garrantzia duelako ordezkaritza izateak Madrilen, baita ere gaurkoan esan bezala, Tolosan egin du ekitaldi nagusia EAJak jeltzalek hemen Eusko Pizkundea plazan eta bertan eskubideen defentsa nabarmendu dute. Aitor Esteban Madrilgo Kongresuko bozeramaile jeltzaleak nabarmendu du, hitzez hitz esan du, Euskadi nazio gisa identifikatzen litzatekeela lehenengo eskubidea eta lana egingo dutela horretan eta defentsa hori litzatekeela lehenengo urratsa, baina horrekin batera Euskara ere defendatu nahi dutela eta ez dutela nahi beste hizkuntzarik Euskara litzatekeela lehenengo hizkuntz nagusia. Ildo horretan entzun dezagun. Lehenengo defentsa eskubidetan bebai da Euskadi nazio bat bezala defendatzea. Azken baten herri bat garalako, nazio bat garalako, eta hori bihurtu behar da, gauzatu behar da, hainbeste eremuetan. Beraz, gu guztion eskubideon alde, hasten da, nazio bezala ditugun eskubideak defendatzen. Por eso, lo que ofrecemos a la ciudadanía es un doble compromiso. El compromiso de seguir trabajando con la misma intensidad y responsabilidad que hasta ahora para avanzar más, para conseguir más, para mejorar más. Y el compromiso también de cerrar el paso a la derecha, también en Madrid, al igual que lo hemos hecho aquí, en nuestro país. Quiero ser clara. Euskal Herria Bildu evitará que Partido Popular y Vox alcancen cualquier gobierno. Gure historian behartsuei laguntzeko eta langile klasea defendatzeko borrokaz beterik dago. 137 urte lan eta gizarte eskubideetan lan egiten, aukera, berdintasunaren eta askatasunaren alde borrokatzen beti duintasunez jokatu dugu baita ere. Horixe da Alderdi Sozialistaren historia, hori da gure historia, egiazkotasuna, borroka, printzipioak eta noski baietz, etorkizuna, guztion etorkizuna. Eta gura dugu geuk zergak biltzea, zerga batzuk biltzea bakarrik ez, arautzea bebai. Arautzea. Zertarako? Geure egoera konkretura egokitzeko. Esate baterako bezaren aldetik gu bakarrik dirua bildu aldugu, baina ezin dugu arautu. Zertarako, esate baterako, ilapaindegi sektorea, eta guk egokitu gura geunke beheratzen, hor daitzen da zerga, behar da belako, itota dago zelako, hori eta beste adibide batzuetan egin gura geunke politika zehatzago bat, hurbilago bat. Nosotras sí hablamos de feminismo. Pero precisamente como una manera de hacer política que cambia la vida de las personas desde lo individual hasta lo global.
Eta gaiz aldatuz, Gipuzkoako eta Lapurdiko kostaldeko zeinbait hondartzatan marmokek zizatutako pertsona ugari hartatu dituzte azken egunotan Soroslek, eta ale ugari topatu dituzte, horregatik adibiltzeko hartarazi dute. Zer gehiago dakigu? Bai, alasea Donostiako Zurriola hondartzan Karabela portugesa izeneko marmokaren 7 ziztada hartatu dituzte Soroslek astearte honetan, eta igandetik ari dira Sorosleak hondartzak aztertzen Gipuzkoako eta Lapurdiko kostaldean. Gipuzkoako beste hainbat hondartzetan ere, atzema marmoka hauxe bera, besteak beste, Zariako Hondarribiko eta Donostiako Hondarreta hondartzetan. Marmoka itxura duen espeziea Ozeano Bareko eta Indiako Ozeanoko ur tropikal eta subtropikaletan bizia, baina Euskal Herrian atzeman den lehenengo aldia ez da, zenbaitetan etorri izan da, eta ur gainean ageri da marmoka hau. Hori hala, adi ibiltzeko adierazi dute, izan ere honen ziztadak, marmoka normal batek baino 10 aldiz gehiago mina, 10 aldez mingarriagoa da marmoka honen mina. Bestalde, lehorteari aurre egiteko iparraldeko hondartzetan ura moztu dute dutzetan eta hankak garbitzeko iturrietan. Bien bitartean, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan azken asteetan egindako euriarekin egoerak onera egin badu ere abereen bazka bermatzeko eta prezioen garestitzeari aurre egiteko aberentzako jatekoa kanpotik erostea erabaki du Jaurlaritzak. Zein zetasun ditugu? Bai, azken aldean eguraldianeko zoratuta dugu Euskal Herrian, alde batetik lehortea eta beste alde batetik Azkabarra, kalteak izugarriak izan dira Euskal Herrian, esaterako Ezpeletan eta Senpere, hondamendi ere izendatu dituzte, bertan izan zen Azkabarra dela eta bertan piperraren uzta desite galdu zen, eta Araban ere lehortaren ondorioz uztaren 120 galdu da, esaterako zerealen uzta. Testuinguru horretan zenbait neurri jarri dituzte lehortea edo eta Azkabarra dela eta ondorengo 2 minutuetan jastu. Lehortea ez bada harri erauntsia da, klima larrialdiak nahiko zoratu du Euskal Herriko eguraldia. Abisu laranja ezarrita dago Nafarroan eguerditik iluntzen arte. Bero boladari nola edo hala aurre egin beharko diote. Nafarroa erdi eta hegoaldean are bero handiagoa egingo duela espero da. Erriberan temperaturak 40 gradura iritsiko direla aurreikusi da. Lehortari lotuta Euskal Autonomia Erkidegoan erakundeetatik ikusi dute egoerako hobera egin duela. Azkeneko 6 aste hauetan hobetu egin duela, forma nabarmenean hobetu duela egoera klimatologikoak. Egindun euriak nolabait mugatu du genduzken arazoak. Jaurlaritza eta lehen sektoreko ordezkariak bildu dira nekazaritzako eta abeltzaintzako ustietegiek bizi duten egoera aztertu eta aurrerantzan hartu beharreko neurri eta erabakiak zehazteko. Ildo horretan abereen bazka bermatzeko eta prezioen garestitzari aurre egiteko aberentzako jatekoa kanpotik erosta erabaki dute. 1000 tona lasto erosiko dizkio Jaurlaritzak Frantziari. Momentu honetan lasto falta handia dago estaduan, zati naiz eta Euskadin euria egin duen azkeneko aste hauetan estado norrimeste ez du egin eta dagoen lasto kopurua oso txikia da. Azken asteetan egindako euriarekin egoerak onera egin badu ere Araba erdialdean eta Arabako Errioxan ekoizpenaren 20% inguru galdu da lehortaren ondorioz. Horregatik bigarrenez bildu den nekazaritza eta klimaldaketarako mahaian erabaki dute laguntza hauek onartzea. Joan den asteko Azkabarrek bestalde Araban eragindako kaltei dagokienez horiek zenbatzen eta aseguruen estaldurak aztertzen jarraitzen du Eusko Jaurlaritzak erabakiak hartzeko. 30.000 hektare afektatu zituen eta galera nabarmenak izan ziren. Ipar Euskal Herrian ere Ezpeleta eta Senpere hondamendi eremu izendatzea erabaki dute azken aldiko eurite eta Azkabar erauntziengatik. Bertako piperren uztaren zati handi bat galdutzat izan ostean. Eta Ipar Euskal Herriko kostan berriz aurreikusi daiteken lehortea dela eta neurriak hartu eta ura moztu dute Lapurdiko hondartzetako dutxetan eta hanka garbitzeko iturrietan. Konexioa utzi behar dugu Dani, eskerrik asko gurekin izateagatik. Oso ondo, mila esker zuei. Araban txingorek-aitzek ia 8.000 hektaria hondatu zituen eta Foru Aldundiak iragarri zuen lehen sektorerentzako ezoiko dirulaguntza sorta bat prestatzen ari dela. Uztailaren 6an txingorek-aitzak Araban 7.653 hektarea hondatu zituen 8.422 lursaietan.
Hala iragarri du Agrosegur estatuko nekazaritzako aseguru erakundeak. Behin-behineko datuak dira eta gainera hektaria horiek soilik dira aseguratutako lursaiak. Erakundeak adierazi duenez batez ere zereal laborantzan izan ziren kalteak, baina bestelako ekoizpen batzuei ere eragin die, besteak beste koltzari eta patatari. Lursaietan jasandako ondorioez gain, biltegietako estalkietan izandako kalteen ondorioz, txingorrak eta euriak biltegiratutako zereala kaltetu du herri askotan. Arabako eskualderik kaltetuena Lautada izan da, Gasteiz hiriburuarekin batera. Gaubea, Añana, Kuartango eta Izkiko parkea ere indarrez kolpatu zituen txingorrak. Arabako Herriosan berriz ekaitza zenbait udalerrietara mugatu zen, bereziki Samaniego eta Bastidara. Arabako Foru Aldundiak iragarri zuen lehen sektorentzako ezoiko diru laguntza sorta bat prestatzen ari dela. Hala ere, momentuz ez dago aurrekontu ofizialik. Bestalde, Iruñera joango gara, San Ferminen 7. eguna da gaurkoa eta 6. entzierroa izan da. Lasterketa politak egiteko aukera eman dute Jandillako zezenek. Leire Martínez. Izugarria da nola juergak entzierroaren seriotasunari luzatzen dion eskua ordu baten buruan. Dena prest da, entzierroa hasteko. Entzierroak goizero Santo Domingoko ikuilu txikitik udaletxe plaza, merkaderes eta estafetakarrikak zeharkatzen ditu zezen plazaraino iristeko. Ordu baten buruan ibilbidea zeharo eraldatzen da entzierroko lasterketa ezagunari tokia uzteko. Karrika garbitzaile, osasun langile, foruzaingo, udaltzain, unai, esiparatzaile eta noski, kazetariak prestu lanean. Nafarroatik 1000 kilometrora dauden ganadutegiak heltzen dira Iruñara, eta gaseko ikuiluetan atxeden txikia hartu eta gero, goizero ibilbidea egiten dute Santo Domingotik arratsaldean zezen plazan torturatuak izateko. Iruindar eta kanpotarra unitzek egiten dute korrika zezenen aintzinean. Duela urte unitz, zoro batzuen ideia izan zena, aski errotua den tradizio bihurtu da egun. Gaur ondo joan da. Zezenak ireki dira eta, korrika polita bat egin dut. 6. entxerra da. Espeziala da, ez? Daude entxerra asko, baina, como ninguno. Lasterkariak ez ezik, parrandazaleak, goiz-goizetik hurbiltzen dira esietan tokia hartzeko. 6:30 etorri gara. Bakarrik gaur etorri gara, Bilbotik. Esi, balkon, leio eta pantailaren bertzaldean adi-adi ikusleak. Eta doike, Jose Aldaba dugu egunero, zauritu eta adarkatuen partearekin. Bueno, hasta el momento 2 solicitudes de traslados a centros de urgencia. Desde el tramo de Telefónica, ambas 2. Una por contusión con deformidad en pierna, con traslado al Hospital Universitario de Navarra, y una segunda persona atendida por herida no penetrante en pierna, que ha sido trasladada al centro Dr. San Martín. Gaurkoan, ez da adarkaturik izan. Bai ordea, adrenalina, urduritasuna eta emozioa protagonista Sanferminetako entzierroan. Eta ekonomia gaiei helduta amaitu da Osakidetzako garbiketa gatazka. Osakidetzako garbiketa zerbitzuak ematen dituzten enpresek eta sindikatuek lan baldintzei buruzko akordioa lortu dute hainbat hilabetetako gatazkaren ostean.
Etxeak berritzeko Europako funtsa osa dezala eskatu dio eraikuntzak Jaurlaritzari. Izan ere, diru laguntzak haingo zagortu izanak lan asko kolokan utzi dituela, ohartarazi dute sektoreko langileek. Bestelakoan, Donostiako Zubieta auzoan haragi artifiziala ekoizteko laborategi bat eraikitzen ari dira, eta hori salatzeko elkarretaratzea egin du ene nekazaritza sindikatuak. Garikoitz Nazabal Euskal Herriko nekazarien elkartasuneko Gipuzkoako presidentea. Harrigarria da, eragin maila hori dezaken produktu bat, hain informazio gutxikin, merkaturatzeko aukera bide ematea, ez? Eta, bueno, eozin baserritarrek, eozin ekoizleek, eozin eraldaketa egiten duen eta elikagaiek esko hartan ibiltzen ditunak, jakingo do, zenbateainoko gure ustek sortzen dituen berdintza eta baldintza sanitarioak, eta euskezun trazabilitate, burokrazi guztia, dirudinez, janaik dauken, arriskugatik edo konsumitzaile eman behar zaizkion berme horiek guztigatik, ez? Bueno, izan daizke logikoak, edo izan daizke askotan sektoren ikusten duenak gehiegizkoak, batipat ekoizle txiki askori suposatzen dienagatik. Eta gero aldiz, holako proiektu bat, eta hori da batipat gaina salatu nahi gendun, ez? Tamaino hortan jango, isiltasunekin aurrera dijoa, gure etxeatarin, esaten den bezala, oraindik jakin gabe, araubide konkretua gaina landuta desarrollo bat eduki gabe, eta ematen dut dena libre dela. Espainiako Auzitegi Konstituzionalak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Auzitegi Nagusiak egindako itun bati erantzunez, joan den astean eman zuen ebazpena. Ezeztatu egin du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako udal legearen 6.2 artikulua. Euskaraz jarduteko era ematen die udalei artikulu horrek, barne funtzionamendurako agiriak eta euskara hutzean egiteko. Urteak daramatzatea hainbat udalek lege esparru horren abaroan funtzionatzen, inolako goraberarik ez du eragin, eta kezka handia piztu du konstituzionalen epaiak. Maite Etzani, Zarauzko euskara teknikaria. Artikulu horrek emate zion lege babes bat, udal askok aspalditik zabalik geneukan bide bati, ez? Zarauzko udalak ere, udal legea onartu aurretik erabakizun euskeraz lan egitea. Nola bestela, gure langile guztiak euskaldunak dira. Urtetan egin dugu lan bakoitzak bere hizkuntz eskakizuna lortzeko. Urtetan trebatu dira langile guztiak beraien lanak euskeraz txukun eta modu errez batian egin ahal izateko. Bi hizkuntzetan lan egitea ez da zilegi, langile bati ezin zaio eskatu bi hizkuntzetan lan egiteko. Orduan, Zarauzko udalak bere garaian erabakizun euskeraz lan egitea eta gaur egun neurri handi batean euskeraz lan egiten dugu, baita gai ez dakit zailenetan ere, zailenak iruditzen direnak, hirigintzan adibidez. Orduan, guretzat legeri, udalegia izan zen, babes juridiko bat emate zigun, hartutako erabaki horri babes juridiko bat emate zion. Orain zer gertatuko da? Ez dakit, guk berdin jarraituko dugu euskeraz lanean. Eta kirolean, Peio Bilbao Bahrein Victorious taldeko euskal txirrindulariak irabazi zuen atzo 2023ko Frantziako Touraren 10. etapa. Beraz, 5 urteen ostean euskal txirrindulari batek besoak altxatu ditu txirrindularitza proben artean erregenean. Hasiera batean, Frantziako Tourreko Twitterreko kontu ofizialak Bilbao zoriondu zuen Espainiako banderarekin, baina akatsaz ohartu ondoren txioa editatu eta ikurrina jarri dute.
De ce Tour de France, le classement général évidemment ne verra pas de grandes modifications et pourtant début d'étape on aurait pu penser que le top 10 allait changer donc à l'issue de cette 10e étape et Jonas Vingegaard évidemment conserve sa tunique, il va endosser un 16e maillot jaune dans sa carrière sur le Tour de France et se rapproche ainsi peu à peu. Sinestekoa, azkenean hainbeste urte daroa zuzenean olako helburu handi bat lortu nahian eta 13 urte ostean turrean garaipen lortzea itzela da. Azken 300 metroetan beste zertan pentsatu gabe aurrera eta nire sprintik onena bota dut Ginorentzako. Di loro, ovvero Pello Bilbao, spettacolare successo. Ez galdu aukerie ikurrinek eskuen geuri animoak emoten etorteko. Hau pasuek, handitzen azarie. Eta kulturarloa jauzik, kultura agendaren errepasioa egiteko gurekin dugu pantailaren beste aldean Irati Agreazkuenaga kultura ditua. Kaixo Irati. Kaixo Aiara, eguerdion. Bueno, behiartik aurrera Uso Pop jaialdia bian da zaren eta konta iguzu Irati, zer topatu dezakegu bertan? Bai, Uso Pop elkarteak eta Plekak Furfurietan izeneko kontzertu zikloa antolatu dute. Bihar hasi eta abuztuaren 6an eta 13an ere Saran bertan. Saran topatuko ditugu hainbat kontzertu eta orain komentatuko ditugun beste baita ikuskizun batzuk. 2023ko udan, Sarako Uso Pop elkarteak esan bezala kontzertu zikloa antolatu du, batez ere eta edo adieraziz hurbileko publiko guztientzako eta hurbileko publiko anitzarentzako ere berezia izango den kontzertu zikloa. Kontzertu zikloni hasiera emateko, hau da bihar bertan abiatuko duten kontzertu zikloni hasiera emateko, Amorante bakarlaria izango dugu eta ondoren Rukula taldea. Hasieratik Uso Popen bidelagun izan da artista algoibartarra, Amorante, eta laster kaleratuko duen disko hori aurkeztuko du kontzertu honetan, Saran izango den kontzertu honetan. Eta arekin batera esan bezala, Usurbilko laukote instrumentalak rock doinuetatik gertuago, dauden rock doinu dantzagarriekin mugiaraziko ditu bertaratutako publikoa dantzan jarriko ditu. Eta gero, abuztuaren 6an, esan bezala beste bi egun egongo direlako ziklo honekin, abuztuaren 6an izango da hurrengo hitzordua, Aira Saratarra, Sarako musikaria, eta La Jole talde britainiarraren eskutik. Eta bukatzeko, Furfurietan zikloni amaiera emateko, abuztuaren 13an, Damearea teknopunk talde italo-katalana bertaratuko da, eta egun berean, hau da abuztuaren 13an baita ere, Nakar Donostiarren elektropop doinuek estandaraziko dute gaua eta estandaraziko dute baita ere abuztuaren 13an egingo den kontzertu ziklonen azken eguna. Beraz, esandakoa, Sara, musikaz blai izango dugu hurrengo egunetan bihartik hasita. Egitarago paroa beraz Uso Popen eta horrez gain festikalean antzerki jaialdia izango da asteburu honetan Gopegin, ezta? Hori da, bihartik hasita eta igandera bitarte Ondategi Gopegin festikale izeneko jaialdia abiatuko da. Aurten festikale, hau da, landa inguruneko arteen jaialdiak 10 urte beteko ditu. Hain zuzen, Teatro Pantarrei antzerki taldeak 35 urte betetze dituen urte berean. Eta antzerki konpainonek azaldu duenez, esaterako durek ere parte hartuko dutelako, txontxongiloaren arte unibersalari eta batez ere sortzaile txotxongiloei eman egin nahi diete omenaldi, ez? Oraingo eta etorkizuneko publiko horri egin zaie omenaldi. Baina, jaialdi honetan, edo jaialdi honek txontxongiloak biltzeaz gain, zuzeneko musika, antzerkia, instalazio interaktiboak, zirkoa eta antzerki musikala ere izango ditu izpide. Eta esan bezala, bihartik eta igandera bitarte, hau da, hilaren 13 eta 16 bitartean, Ondategi Gopegin, hori ospakizun artistikoak, parte hartze estenikoak eta emanaldiak Gopegi eta Ondategiko hainbat gunetan banatuko dira, eta gitarauen zatirik handiena, jakin dezaten bertatutakoek, Bengolarra parkeko txoko naturale txikietan gauzatuko da. Eta gainerako guneak ere, Frontoian eta Zigoitiko kultur etxeko antzokiak izango dira. Berez festikale jaialdi hau, hori esan bezala, 10 urte beteko ditu, baina hori 2014an sortu zen Euskal Herriko kale antzerki erakusketa gisa, eta ordutik, sorkuntza mota berri, formatu berri eta artista
eta ikusleekiko elkargune berrien topagune izan du, eta oraingoan ere antzerki programazio honetan antolatzaileek gogo eta eragiten duen eta gai sakonak, hau da, humoretik haratago eta abar, gai sakonak ere aztertzen dituen antzerkiak bildu nahi izan dituzte. Horregaitik, hilak 13, hau da, bihar, Climent Rivera aktore eta idazleak eta Nuria Gomez aktoreak osatutako La Swanson konpainia katalanak irekiko du jaialdia, eta ondoren Korterraza, ezaguna dugu hemen noiz komentatu dugulako, Korterraza film laburren jaialdiaren goi mailako hautaketaren emanaldia egingo dute Bengolarra parkean bertan. Hortik aurrera, ostiralean DJ Cactus arituko da, arratsaldeko 8etan, Bengolarra parkean, eta ondoren Títeres Txatxirulos konpainia galiziarrak ere antzerki gurpilduna duen txatximobil taularatuko du. Eta, 7:30, amestu antzerkiak organik lan izango du. Gainera, ostiralean Zirkosaurre konpainia izango da bertan, gaueko 9:00 Bengolarrako frontoian. Larun baterako, La Gotera de la Azotea Txontxongillo konpainiaren La Mata de la Albaca lana izango du, Bengolarra parkean, eta Los Titiritiros de Binefar. Eta igandean, bukatzeko, berez bukaera honi, bukaera azkenean luzatu egin dute eguerdi arte, baina, azken eguna izango den igande honetan, 10. edizioko azken eguna izango den honetan Dixieland taldearen eskutik, eguerdik ordu batetan, blues doinuak plazaratuko ditu, blues doinuz gozatu izango da, Artzegi tabernaren aurrean. Horrez gainera bukatzeko, bestalde komentatu baita ere, jaialdian zehar, Txontxongillon antzerki txikien erakustalde interaktiboak izango direla ikusgai Zigoitiko kultur etxean. Eta bestela ere, egitarau oso euren web orrialdean topatu dezakezue. Eta Lorrion gainera, udan kultura kalera irteten da, martxan da musika ere, zer nabarmendu dezakegu Irati? Bai, hori da aste honetan bertan dugu, denetara 14 ikuskizune izango direla, eta plaza eta Lariz jauregian izango direla jaialdiko bi agertokiak. Ez da, uda eta kultura uztartzen duen jaialdia da musikaire, eta aurten ere itzuli da indartsu. Elorriora, hilaren 29 bitartan. 23. edizioa da aurtengoa, eta ia da, askotariko gustuei erantzuteko eskaintza zabala antolatu dute lauren programan, eta hori izan da azkenean udalaren asmoa ere, ez da, adin guztiak kontutan dituen eskaintza kulturara, eskaintza kulturala eurenera ekartzea. Formatu hori dagokionez, ohikora itzuliko da jaialdia, hau da, emanaldi gehienak plazan izango dira, eta 3 saio egingo dituzte Lariz jauregiko lorategian. Ordutegiak, adin tarten arabera ere egokitzen saiatu dira, askotariko emanaldiak izango dirako, musika, antzerkia, dantza, eta Euskal Herritik zein nazioartetik etorritako artisten eskutik. Euskal labur biltzearen edo, egitarauko emanaldi batzuk azpimarratzen, larun batean, Berde Prato musikaria izango dugu, arratsaldeko 8:00 Lariz jauregian, igandean Ruper Ordorika arratsaldeko 7:00 toki berean baita ere, Lariz jauregian, eta hurrengo asteburuan esaterako, larun batean Osister egongo da, eta igandean dantza garaikidea izango dugu, talde desberdinek dantza garaikidea taulatuko dituzte, edo pieza desberdinak danak dantza garaikidean oinarrituan. Eta amaitzeko, ustailaren 29an, plazan, gaueko 10:30 Nico Wayne Blues Band egongo da. Eta bukatzeko Irati, loraldiaren sormen astea Lekeition da, ez da? Hori da, bai, 2. urtez, loraldiak sormen astea kultur ekintzen agenda antolatu du. Eta, esan dezakegu, sormen aste honetan Euskal Kulturan erreferente diren hainbat sortzaiek hartuko dutela parte. Ez da, orain komentatuko ditugu batzu, baina, beste, Kukari dantza taldea, Ruper Ordorika bera musikaria, komentatu dugu horren egongo dela, baina Lekeition ere, Olatz Gorrotzatzegi eta Oskar Alegria zinemagileak esaterako, ez? Loraldia astea ekimenaren baitan Udako Ola izeneko 2. edizioa antolatu du, esan bezala aste honetan zehar, edo, astelehentik hasita larunboeka bitarte Lekeition, eta batez ere antolatzaileek azpimarratu izan duten, Udako Ola gazte sormena pizteko egonaldia da, eta edizio honetan ere parte hartuko duten gazteek, erreferente diren sortzaileak ezagutzeko aukera izatea da helburuetako bat. Honekin batera, egonaldiak irauten duen bitartean, loraldiak publiko orokorrari ere zabalduko dio kultur eskaintza esan bezala. Sormen astea deitutako hau, eta programazio honen baitan 6 jarduera ezberdin jasoko dira, egun bakoitzean bat, disiplina anitzeko. Beraz, egunotan Lekeitiora hurbiltzen bazarete,
kultur eskaintza ezberdinek egingo duzu topo egunero, musika, dantza eta zinema proposamen desberdinak, izan bezala, Kukai dantza talde, Ruper Ordorika, edo Olatz Gorrotzategi aktorea eta Oskar Alegria zinemagileen sorkuntzekin baita. Hau da, lehen mailako kultur sortzaileak izango dira beraz. Sarrerak salgai daude dagoeneko, sei jarduera hauetatik 3 doakoak izango dira, baina beste 3 Lekeitioko beste 3 horietarako sarrera eskuratu behar da, Lekeitioko zinemazalen elkartearen webgunean eskuratu daitezke sarrerak, edo baita ere Loraldiaren webgunean Lorasai direnentzat. Eskerrik asko Irati, gurekin izateagatik eta kultura agendaren errepasoa egiteagatik, hurrengora arte. Eskerrik asko zeuria jara bai, hurrengora arte. Eta hala iritzi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaera. Eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko gaurkoan gurekin izango dugu Miren Elgarrezta emakundeko zuzendaria. Laizter gara bueltan. Ni gauian rock, baina gero beti techno. No stop, no stop, gaztiak beti techno. Gaztetxean rock, baina gero beti techno. No stop, no stop, ez dakit nola itxendon. Gaba hau festako dantzan, jokua pasau dauzutan. Ezin gageratuen bertan, goian eta zulotan. Abestia 5 minututan, taberna guztia dantzan. Azte buriko jokoan, mokolotik ulotan daksan. Gozategi, que lo que. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Etxopen gaude gu, no erasoa zu, jesalen parranda guaxeremos kortu. Gurekin bilduzu, txiki urragu, eskalos dien inok ez duguna julaiu. Baina buruza borruari ja Milita txekeatzen da berri joseatzen Enaz jazten karuna zure posa marrasten Zute su versión hoy nace el más cabrón Esto zu lertzen así que hor kompon Txikitatik batera petardoekin kalera Jaixak hasi eta gu ezin heldu etxera Zezenak harrapano así que dale don dale Así que dale don dale, dale don dale Y egun hau itzarri tragos en el jaizal Así que dale don dale, dale li don dale Wow, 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 zuziria pestido Zuziko txikian iko ibarrauzko Jakintasuni handaz asko Wow, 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 zuziria piztu doz Zuziko txikian iko ibarrauzko Wow, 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 zortzitan gaiterua datoz Maprenazten dala jakintasuni handaz asko Etxerpengo degun, norazoa zu Jezalen parranda guaxeremos kortu Gurekin bilduzu, txiki urragu Askalos dien inok ez duguna julaiu Eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea heldu da eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Miren Elgarrezta emakundeko zuzendaria. Kaixo, Miren? Egunon guztioi. Hasteko 9 hilabete daramatzazu emakundeko zuzendari bezala, nola joan da? Joan da eta benetan intentsua izan da. Lana hundilarekin eta aukera izan dudet baita ere barne lana ezagutzeko eta zentzu horretan lana handia dagoela, ikusten ez dena eta beharrezkoa dena. Aurkitu naiz, nolabait baita ere nik uste dut bidegurutze batean, lege berria onartu berri zela, eta lege berriak nolabait ekartzen ditu, esparru berri batzuk bai, eta baita ere ezagunak ziren esparru batzuetan ere nolabait modu, intentsidadia handiago batean baita ere lan egiteko eskaera. Eta zentzu horretan, aurkitu nintzen adibidez, erakunden arteko, daukagun 3. erakunden arteko akordioa, mai zabala da, erakunde guztiak eta bertan gaude, eta nolabait indarkeri matxistari aurre egiteko arreta berezi bat eskaini egiten zaion mai horretan, batez ere koordinazio lanean, eta hor, lehenengo erronka bati eta aurre egiteko, erantzun genion
hirugarren akordio horri, ez? Baita ere, sentsibilizazioaren alorrean azaroaren 25-eko hortxe atarin aurkitu nintzen, eta horretan gizonen implikazioa eskatzen genuen modu berezi batean, eta besteak beste baitaren nik uste dut trago mingotz bat eta izan dudala baitare, indarkeri matxistaren horretan eta maiatza hilabete beltz bat, horren aurrean aurkitu nintzen, bi erailketarekin, gainea oso denbora gutxi baten bi gertatu ziela, eta horri ere aurre egiteko tokatu zaitere bai. Gainera, hauteskunden atarian gaude, eskubide sozialak daude kolokan, jokoan, eta besteak beste alderdi ultraeskuindarrak indarkeri matxista ukatzen du. Eta hauteskunden emaitzen eta Madrilgo gobernuaren eraketaren arabera, emakumeen eskubideak kolokan egon daitezke. Bai, eta nolabait agerian gelditzen dela, azkeneko urte hauetan lortu izan diren, eman izan diren urratsak, nolabait errotu egin behar ditugula eta sustraitu egin behar dugula ondo gure gizartean. Hala eta guztiz ere, benetan, nik gure gizartean benetan konfiantza handia dut. Nik uste dut emandako urratsak azken urte hauetan egiturazko urratsak izan direla, beraz nekez horrelako mezuek eta modu batean ezpadare lortuko dute momentu honetan gure herrian daukagun ikuspegi feminista kolokan jartzeko. Baina beti ere adi egon behar eta erne mantendu egin behar gara. Adi eta erne mantendu behar orduan, eta gainera indarkeria matxista ukatzeak nola eragiten dio gizarteari? Dudarik gabe zalantzak pizteko eta eragina auki dezakete, ez? Horrexegatik nik uste dut oso importantea da jarraitzea orain arte emandako edo jarraitu egin behar dugu orain arteko bide horrekin, eta gure nolabait estrategiaren barruan badago gizon eta emakumeen artean dauden ezberdintasunei edo eragitea, ez? Hor ikusten dugu zentzu horretan eta eragiteko modurik eta politikak diseinatzeko aukera baldin badago, indarkeri matxistari ere aurre egiteko aukera izango dugula. Sanferminetan gainera 15 eraso matxista egon dira poliziaren arabera, mugimendu feministak 20 baino gehiago izan direla adierazi du, baina landare zinbak asko dira lar, ezta? Bat izan dare lar izango zen. Baina esan beharra daukagu, ez dala ezoiko kontu bat, aspaldiko kontu bada, eta benetan kopuruak harridura handia eragiten du eta eragin egin behar du noski. Baina zentzu horretan, lehen esan dudan bezala, jarraitu behar dugula lanean, eta batez ere nolabait heziketa lan bat egiten, balioetan, gure giza balioetan ere oinarritutako lan batean. Beraz, jarraitu egin behar dugula, jakin badakigu lan horren bidean eta gure helburua da gure gizartean zero tolerantzia lortzea, eta gizarteak berak nolabait gaitzespen irmo bat edo adieraztea. Sanferminez gain, Euskal Herriko jaiak aipatuta, erasoak orokorrean 30 urte baino gutxiagokoek jasaten dituzte eta hainbatetan gainera adingabeak dira. Bai, eta horretan ere gure arreta berezia jarri egin behar dugu. Ez ordea gazteengan edo ardura guzti hori jartzea, nik uste dut oso importantea dela jarraitzea balioen heziketa horretan, eta emakundek aspaldi hainbat programak eta gauzatu izan ditu eta garatzen ditu besteak beste, beldur barik jaietan edo nahiko programak eta nolabait balioetan oinarritzen den heziketa bat edo koedukazioa deitzen den nolabait estrategia bat hezkuntza alorrean ere garatzeko. Eta nik uste etortxe jarri behar degula baita ere gure itxaropena, dudarik gabe belaunaldi berrietan ikuspegi feminista hori baita ere txertatuta egon dadin. Eraso matxistak, sexistak ere baditugu eta gainera gazteen 80% dio festa giroan noizbait erasotua izan dela. Eraso matxistaren baitan, ondo ezagutzen dugu eraso matxistaren baitan dagoen eraso bat genero indarkeria,
hau da bikote eta ezoiko bikotean eta gertatzen dena, ez? Baina mota gehiago egon badaude, besteak beste, sexu askatasunaren kontrako, nolabait erasoa. Eta hor bai ikusten da nabarmen igoera bat egon dela, baina batez ere egiten den irakurketa belaunaldi berrik benetan ez dutela onartzen eta nolabait bizitzen duten eraso guzti hauek eta espazio publikora eramateko nolabait edo grina erakusten dute, neurri batean egiturazko hainbat errekurso eta zerbitzuak martxan jarrita daudelako eta nolabait konfiantza badaukate horrelako salaketak jartzeko. Eta zentzu horretan ikusten da salaketaren igoera. Udan gaude dagoeneko eta jaietan eraso matxistak prebenitzeko formakuntza jaso dute udalek, emakundek eta eudelek antolatuta. Bai, eta hori baita nolabait gogorarazteko, ez? Jai giruan gertatzen direla, erasoak gertatzen direla, eta hori ez da gaurko kontu bat, aspaldiko kontu bada, eta nolabait bat egite alde, egin dugu alako, 3 saio egin ditugu, tailerrak, baita ere kontzeptualki edo eraso sexualak eta zenolako oinarrian izaten diran eta kontzeptualki ondo ezagutzeko eta batez ere nolabait prebentzio alorrean indartzea aldera, ez? Ezagutzea herri bakoitzean zenolako neurriak jartzen dituzten eta hobeto ezautzeko indarkeri sexuala zenolako ondoriok ekartzen ditun, batez ere emakume biktimei ahalik eta arreta hobekien eskaintzeko. Gainera, erasotzaileak erdigunean jarri behar direla entzun zaitut, ezta? Nik ez dakit horrela, ez dakit ze testu inguruan, etzai gustatzen. Erdigunean nik uste dut jarri behar den eragilea edo pertsona emakume biktima da, ez? Hori garbi daukat, baina oso importantea da baitaren nolabait interpelazio bat edo egitea edo gizonei eta horretan oinarrituta egonda pasaden azaroaren 25ean emakundek eta erakundearekin batera, bai diputazioak eta udelekin batera, zuzendu zen kanpaina. Eta kanpaina horretan mezu positibo bat bazegoen. Eta zen gizon gehiengo bati zuzenduta, nolabait beraiek izateko, gizon erasotzaileei euren jarrerak eta nolabait gaitzespena erakusteko eta kontran jartzeko. Orduan, zentzu horretan gizonei zuzendu egin behar diegu mezuak nolabait beraiek neutralizatzeko erasotzaileak dituzten jarrera desegokiak eta gaitzespen irmo bat behar dutenak. 2022an gainera zalatutako eraso matxistak 2021an baino 15% gehiago izan ziren. Zerrolako irakurketa egin daiteke horren inguruan? Irakurketa egiten dugun irakurketa dela emakumeak salatzeko konfiantza gehiago dutela eta salaketak baitira igo egin direnak. Baina jakin badakigu salaketaren azpian eraso kopurua handia dela. Zentzu horretan, kopuruak Euskadin nabarmenak dira. Urtero, 5.000 emakume hartatuak izaten dira eraso matxistangatik. Oso kopuru esanguratsua da, eta nik uste dut horretan badaukagula zeregina eta bidea luzea daukagu. Emakunderen beka baten arabera, 75 urtetik gorako 4 emakumetik batek indarkeria matxista pairatu du bizitzan zehar, ikusezeinak dira emakume hauek. Edo gutxi, itzein izan dugu horretaz gutxi, naiz eta emakundek urte batzuk eta badira kolektibo honi behintzat arreta jartzeko eskaera edo behintzat bere programaren barruan edo kontuan hartzeko eskaera izan duena, ez? Hain zuzen ere, 2020an da 2021eko kanpainak, nolabait emakume kolektibo hau erdigunean jarrita, biztaratu nahi izan genuen, beraien ezaugarriak eta baitaren nola bizi duten indarkeria, ez? Nik uste dut faktore batzuk nolabait ondo definitzen dutela kolektibo hau, hain zuzen ere, 75 urtetik gorako emakume kolektibo handia da,
baina neurri handi baten, porzentai handi batek eta ez du ezagutu independentzia ekonomikorik, nolabait ez, gizonaren edo ekonomiaren menpe egon izan direnak, zaintza ekintza guztia bere gain hartua, bai umeentzat eskainitako zaintza eta baita ere adineko pertsonen zaintza ere, ez? Baitare normalizatu izan duten hainbat jarrera violentuak, psikologikoak, zein ahozko violentziare bait, eta bere ingurua ere nahiko normalizatua izan duten violentzia. Horregatik oso importantea da biztaratzea, honetaz baita ere hitz egitea, eta horretan emakundek ere tresna batzuk eta prestatu izan ditu, batez ere profesionalei zuzenduta, hobeto nolabait identifikatzeko mota honetako violentzia. Bestalde, hainbat faktorek dute eragina osasunean, hala nola, zaintza lanen desoreka izateak, guraso bakarreko familiak gehienak emakumeak osatzeak, andreen artean langabezi tasa handiagoa izateak, eta emakumeen aurkako indarkeria matxistak. Bai, horiek dira baita ere emakundek bultzatu izan duen beka horretan, gerian gelditzen diran ezaugarriak. Eta ezagutza da, hori da, nolabait ezagutza horri atera behar diogu etekina, olako erasoak eta gertatzen diren une bakoitzean, eragile guztik ondo prestatuak eta egoteko. Emakunderen beste ikerketa baten inguruan galdetuko dizut, ikerketa batek dio, talde lanetan emakumeak eskutuko lanez adoratzen direla eta gizonak lan publiko ez. Hori beste beka baten bitartez ateratako ondoriotako bada, hain zuzen ere, hezkuntza mailan, zenolako jarrerak, hezkuntza lorrean, esparru horretan, neskak eta mutikoak erakusten duten jarrera. Eta horixe agerian gelditu zen, ez? Eta izaten dira, ezaugarri batzuk baita ere, bizitza ziklo osoan sarritan, ez? Eutsi egiten direnak, eta nolabait, aurkitzen da olako zaugarrietan hainbat bizitza profesionalean ere emakumek eta gizonek erakusten duten ezaugarriak, ez? Eta, kasu honetan neskatoengan auki dezaken eragina izan liteke lidergo postuetara iristeko baita ere oztopo bat, ez? Horregatik, identifikatze honekin, hainbat ekintzak martxan jarri beharko lirateke, horri aurre egiteko, konfiantza gehiago areagotzeko neskatoengan, eta baita ere, rol eta estereotipoetan aurkitzen diren ezberdintasun horietan, hezkuntza alorrean, familiaren alorrean, hobeto garatzeko. Bestalde miren, Euskal Herriko mugimendu feministak azaroaren 30erako greba orokor feministara deitu du, eta zaintza lanak jarri ditu erdigunean, emakundek ez du grebara deitzen, baina hori bai, zaintza lanak biztaratzearen alde egiten du, ezta? Biztaratzearen alde soilik ez, nik uste dut zaintza bada momentu honetan politika gintzan eta erdigunean dagoen gai bat. Esango nuke baita ere, berdintasun politiketan, erderaz esaten dan la piedra de toque, ez? Eta izugarri eragina duelako berdintasun politika guzti horietan eraginkortasuna lortzeko. Horregatik zaintza benetan berebiziko garrantzia du, biztaratzea soilik ez, baita ere, grebara atxikituko diren emakume guzti horien akonpainamendua izango dutela emakundetik. Eta zaintzaz, 2022an besteak beste, aurrak zaintzeko eszedentzien 70% baino gehiago emakumeek hartzen dutela adierazi zuen emakunderen ikerketa batek, eta horrez gain, batez besteko soldata arrakala 6.000 euro baino gehiagokoa da. Eta hori ere ez da gauza berri bat, aspaldiko kontua da, naiz eta apurka, zenbaki horiek beruntzkoan eta kokatzen hasita daudela, eta zentzu horretan mezu positiboa adierazi behar dugula, baina zeregina itzeleskoa da.
bi eremuetan. Eta zaintza ere, zaintzak zerikusirik handia du bi gaietan. 6.000 euroko soldata arrakala handia da, eta porzentaia, zikeran jetxi eginda gutxi gora bera 5 puntuetan. Erronka zein da? Horretan lanean jarraitzea eta alik eta txikien izatea arrakal hori desagertu arte. Gainera, beste behin ere, Emakunde Irungo alarde mistoari babesa eman dio eta gainera positibotzat jo du, ezta? Zalantzarik gabe benetan, nire lehenengo esperientzia izan zen, Irungo alardean, eta baita ere, alarde mistok andra gizona osaturiko alardeak eskatzen, historikoki eskatu izan duena alkatea balkoira iriste harrera egiteko lortu zen, eta benetan positibotzat jotzen dugu. Eta, iruditzen zait baita ere irudia, oso gazten irudia, nabarmentzen zen, eta hor biztaratzen denan ikuste dut indartsu datorrela belaunaldi berri hori, eta iruditzen zait jauzi positibo bat izango dela, espero deu, garaiz eta alik eta azkarren. Bestetik, Emakundek eta Lan Harremanen Kontseiluak lankidetza hitzarmen bat sinatu du, enpresetan berdintasun planak negoziatzen dituzten batzordei laguntza eta aholkularitza emateko, ezta. Zeintzuk dira enpresa horietan zailtasunik handienak berdintasun plan horiek negoziatzeko? Hitzarmena sinatua dago batez ere berdintasun plangintzak enpresetan eta areagotzeko, handitzeko 1.200 enpresatatik, 50 langilez gorako enpresen artean eta erdi pasatxo berdintasun planak eta erregistratzeko aukera izan dute, baina badago zailtasun handia bat nolabait berdintasun planak erregistratzeko orduan, negoziazio kolektibo bat ere badago sindikatuekin, eta beraien eskaera izan da, genero ikuspegia ondo identifikatzeko eta benetan baloratzeko, horren beharraren aurrean ikuste zuten, halako esperientzia piloto bat martxan jarri behar genuela, eta horretan, Emakunde bide lagun jarri da, zentzu horretan, esperientzia pilotaje hori garatzeko, eta ikaspen horiek, genero ikuspegia txertatzeko, eta baitare negoziazio kolektiboan eta oinarri horretan eta zeintzu diren gakoak ezagutzeko, eta ikaspen horiek lortzeko baliagarriak izango dira bi alderentzat. Martxoaren 8 eta azaroaren 25 jaiegun bilakatzeko aukera baztertuta, 2024ko azaroaren 5 jaiegun izatea proposatu duzue. Proposamena hortxe dago, ez da gure eskumena, guk ezin dugu erabaki hori hartu, baina nik uste dut benetan Emakundek hartu zuen ardura, horretan gogoeta bat egiteko, modu sakonean, eta horretan aholku batzordeak ere parte hartu izan zuen, aholku batzordea osatuta dago ordezkaritza zabal, emakume elkarteko ordezkaritza zabal batekin, eta denok lan egin ondoren, data hori ezarri zen, baina eskumena ez dago guregan, eta erabakia ez dago gure eskun. Ikusiko dugu orduan zer gertatzen den azaroaren 5ko jaiegun horrekin, eskerrik asko Miren Elgarrezta, Emakundeko zuzendaria gurekin izateagatik. Mila esker zuei, beste bat arte. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin. Hemen gaude, geltoki proiektua, garai bateko autobus geltoki zaharrean kokaturik dauen proiektu soziala da. Autobus geltoki berria ireki zutenetik 10 urtez itxia egon zen espazio hau, eta duela 5 urte kultur espazio bezala ireki genuen, ekonomia solidarioa eta likadura burujabetzaren espazioa da, edo bozgorailu den kultur espazioa da.
Bueno, geltokik 3 arlo ezberdin ditu, alde batetik kultur espazioa, ez? Bueno, garai bateko lehiatilen zonaldean dagoena, bueno, hau bat, eta gero beste gune zentral guztia. Bertan jarduera ezberdinak egiten dituguna, kulturarekin lotua daudenak, bertako artistei espazio uzten diegu, kilometro zero, esan dezagun, ez? Artistetan ere bai. Eta gero beste 2 arloak dira, denda eta taberna. Hau geltokiko denda da eta garaibateko autobus takiletan dago kokatuta. Bi zonaldetan banatuta dago, alde batetik bigarren eskuko arropa eta liburuak, traperos de mausekin egiten dugu lan, eta beste aldetik elikagaiak. Elikagaiak ekologikoak, sasoikoak, bertakoak dira. Hemen erdian baditugu frutak eta barazkiak, sasoikoak, eta takiletan baditugu esnekiak, kontserbak, eztia, kakaoa eta kafea, bidezko berkataritzakoa, eta beste hainbat gauza ere. Hemen geltokiko taberna dugu, bizkat gure lan modua azaltzearren, egiten dugu bizkat geltokiko proiektu osoak duen filosofia jarraituz, jarraitzen dira, bizkat logika berean egiten dugu lan. Hau da, produktore txiki sare batekin egiten dugu lan, zeinan beti saiatzen garen bertako produktuak erabiltzen, alden einean sasoiko barazkiak, haragi produktore txikiak eta bar, eta hori, bizkat beti saiatzen gara filosofia horretan lan egiten, bizkat ulertzen dugulako gure ekarpena ere ostalaritza eredu ezberdin batetik egin daitekela, eta horretan dihar dugu, goaz gure bidea egiten gutxinaka eta ongi doa azitzen goaz gutxinaka. Hemen parte zentrala deitzen dugun honi, jarduera kulturala burutzen dugu batez ere. 3 takila ezberdin hauetan beti izaten dugu erakusgai artista lokal eta amateurren bat. Eta kanpoko partean batez ere burutzen ditugu aktibitate kulturalek eta gastronomikoak. Beti saiatzen gara pixka bat 2 arlo horiek uztartzen. Egiten dugu, alde batetik eszenatokia izaten dugu, izaten direla hilabetean behin kontzertu ezberdinak, beti dira artista lokalak etortzen direnak. Gero ere egiten du gastrosoua eta katak, ekoizletika ora ditzen dugun horiek, eta beti izaten da, pixka bat ekartzen dugu ekoizle bat, bertako ekoizle bat, eta ekologikoan lan egiten dutenak. Bere produktua ematen dugu dastatzera, eta uztatzen dugu ere kultura aktibidades berdinekin hori gastrosouan. Eta azkenean gure helburua ez hainbeste produktua ezagutaraztea, baizik eta atzetik dagoen lan guzti hori, Hortan pixka zentratzen gara, eta bai kulturan. Eta gero, gure aktibidadeetaz aparte ere, irekia dago beti geltoki, Iruñako elkarte eta talde ezberdinei, beraiek ere hemen bere lekua dute, beraien aktibidadeak proposatzeko gure lan hildo horien baitan dauden bitartean. Geltoki sortu zen beste ekonomia bat posible dela ezagutzera emateko, ez? Pertsona erdigunean jartzen duen ekonomia ere, ez? Ekonomia kapitalistak pertsonak erabiltzen ditu medio bezala, etekin ekonomikoa ateratzeko, ez? Dirua ekonomia solidarioan aldiz, alderantziz da, ez? Medioa dirua da, baina pertsonaren ongizate batengatik, ez? Guretzako oso garrantzitsua da, bertako ekonomia, bertan gelditzea, eta gure bizi lagunak diren, edo gure familikoak diren ekoizle eta herrietako ekoizle horiek eta adibidez lan baldintza duin batzuk izatea, eta gure bertako langileek ere lan baldintza duinak izatea. Eta pixka bat sortu zen hori, eskaparate moduan esan dezagun,
ekonomia solidarioa ezagutzera emateko, ez? Eta elikadura burujabetza baita ere. Ni gauian errok, baina gero beti tekno. No stop, no stop, gaztiak beti tekno. Gaztetxean errok, baina gero beti tekno. No stop, no stop, ez dakit nola itxendon. Gaba hau festako dantzan, jokua pasau dauzutan. Ezin gageratu bertan, kuboian eta zulotan. Abestia 5 minututan, taberna guztia dantzan. Asteburuko jokoan, lokale tekilatzen daksan. Ordu batak dira eta iritsi da eguneko solasaldiari tartea irekitzeko unea. Eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Marisa Barrena eta Fermi Rubiralte. Eguerdion bioi? Eguerdion. Bueno, hasteko ehunka lagunek bete zuten Iruñeko Gazteluko plaza astelenean. Poliziaren datuen arabera 15 izan ziren horien arteko erasotuak eta mugimendu feministak tartean adierazi zuen 20 baino gehiago izan zirela. Egia da, batez bez dela izan behar, ikusiko dugu bideo bat eta orain helduko diogu gaiari. Zoritzarrez beste behin ere, eta kasi urtero deialdi hau egin behar da, ustailaren 8an egondako eraso sexual batengatik, baina horretaz gain ere esatea eta salatzea ere horren beste eraso egon direla, 20 bat baino gehiago ja 5. egun honetan, ez? Eta hori da, gure nahia da salatzea alde batetik eraso sexual hori, baina baitere beste guztiak ere, batez ere azken urteekin konparatuta eta kontutan eukiz jaiaren zein momentuan gauden, asko gehitu direlako intentsitate bazuko eraso sexista hori. Ikusi dugu ez da, Gazteluko plaza lehertzear, tamalez gaurko oraindik horrelako elkarretaratzeak egin behar dira, tamalez gainera urtero egin behar dira. Bai, zuk aipatu duzu bezala, 15-20 direla edo gehiago direla, bat balitz ere, ez da onargarria, ez da. Eta, nik uste dute emakumeok edo feministago dela ja, naskatuta, morratuta, baina jarretu egin behar dugula, ezin dugula geldi geratu, ezin dugula pasibo geratu. Eta txarrena da nire ustez ez dela Iruñan gertatzen dena edo jai guztietan, toki guztietan, herri txikia izan, zein handia izan, Iruña bezalako hiri batean, hainbeste jende mugitzen den toki batean, jende erasoak ere gehiago gertatzen dira, edo zabalkunde handiago ematen zaie, baina nik uste dute herri eta toki guztietan gertatzen dena, ezta? Horre, Iruñak ikusita badago, ez dakit, ez? Jende asko mugitu da. Eta esango nuke erantzun gainera zabala eta anitza izan dela, ez? Hor badaude, adin askotako jendea, gizonak ere badaude, mutilak badaude. Eta orduan horrek ematen du, esaten du, gu bakarrik ez gaudela, ez da? Hasi geran igual, feministak hasi ginean, gutxi ginen, erdi bakarrik egiten genuen, eta orain gehiago, gero eta jende gehiago mugitzen da. Eta horrek, zerbait esan nahi du. Eta nik entzun dut ere, eskatzen zaiela gizonei konpromiso sendoa, ez? Movimentu feministatik Iruñan eskatu zaiela hori, ez? Konpromiso sendoa, eta nik uste dut hori hor badagoela giltzetariko bat egon daitekela, ez? Konpromiso hartu behar dugula ez gu bakarrik, ez gu soilik, baizik eta gizonak ere, batzuk badakit hartuta daukatela eta hartu dutela, baina hori zabaldu zuten feministek, eta pentsatzen dut hortik egon daitekela, ez dakit inoiz konponduko denez. Herrietan antolatzen dira informazio guneak, antolatzen dira leku batzutan brigadak eta antolatzen dira, babes brigadak eta, baina hala ere urtero daukagu, urtero eta jai guztietan matraka bera, ez?
Bai, urtero gertatzen den zoritxarrezko kontu hau, baina zuk esaten duzun moduan, badirudi jaiak ematen direla leku aproposenak edo aproposagoak direla horrelako gauzak gertatzeko, ez dakit zemotatako aldagai ezberdinak biltzen diren, pentsatzekoak dira, ez da, egia da ere gero eta erantzuna handiagoa dagoela horren kontra zorionez, baina uda guztietan, edo azkenengo udan, hori fenomenoa behin eta berriro errepikatzen dela, eta tamale segurazki etorriko diren urrengo jaietan antzeko zerbait ikusiko dugula, ezta? Beste alde batetik, beste fokoetatik alegatzen dira zuritzeko mezuak, eta hori bai dala kezkagarria. Eta bereziki hauteskunde kanpaina honetan oso ez dakit zergatik, baina indarra handia hartzen dutela horrelako kontuak zuritzeko mezuak, eta hori bai da kezkatzeko modukoa. Azkenean, hauteskunde kanpainan gaude oraintxe bertan, eta ikusi dugu nola ultraeskuindarrak adierazten du, ukatzen du indarkeria matxista, adibidez? Ukatzen du, hori da. Eta begira ze ustaila gogorra daramagun, zenbat hilketa, zenbat eriotza gertatu diren, hasi zen ustaila, Iruñan bertan, gizon batek bere bikotea hil zuen, horre 4 ume geratu dira, 10 gabe, eta hori zuritza, ez dinen zu moduan, Fermin, hori zuritzen zaitu gara, eski, banak eta gogorrak dira, gogorrak dira gizonentzat antza, emakumeentzat bestakit, ez? Nik uste banaketak gogorrak izango dira gizonentzat, zein emakumeentzat, edo harreman txarra izatea, baina horrekin hilketa bat zuritzea, izugarri iruditzen zait, ez? Edo Valentzian gertatu dena, ez? Valentzian gizon batek bere bikotea edo bere emaztea hildu, bere 12 urteko umearen aurrean, eta hori bosekoak, zu diosun bezala, bosekoa zer egin du, pankartatik urrundu, ez dute onartu ere egiten hori indarkeria matxista denik, kanpainan bertan, orduan kanpainan hori egiten badute, zer etorren dakiguk, edo Logroñoko kasua, Logroño ez dago hemendik urrun, horre gizon batek bere bikotea hil, eta bere 3 umeak, uste dute alabak, itotzen saiatu da, eta lako gauzak ari gara ustaila bero honetan, eta beldurgarria da, gertatzen ari dena, eta lehen aipatu duzu, Fermi, erantzun zabala dago alde batetik, herritarren aldetik, baina gero eskuina eta ultraeskuina zuritzen ari dira, estaltzen zuritzen. Eta hori arduratzekoa da, Honi lotuta, atzo gertatu ziren 3 ekintza ezberdin, eta kuriosoa ez esatearren oso larrian nire ustez gertatu ziren, adibidez, oin komentatu ari garen eraso sexistak, zu komentatutakoaz gain, beste alde batetik aldaketa klimatikoaren klima larria eta temperatura adibidez tuteran zelan 40 gradutara ailegatu zirela, eta hirugarrenik adibidez Katalunia aldean zelan ailegatu zen ume baten gorpua guztiz deseginda etorkinen egoera dalata, eta lehen esaten duen moduan, kuriosoa da ez esateko beste hitz gorriago bat, hiru kontu horien aurrean batzuren mesua da zuritzea. Existitu ez balira moduan. Hain larria izan da, kuriosoa da, eta txarrena ez da baita agertzea horrelako ideiak. Deigarriena da, zelan mesua edo helburua da indartzea kontrako ekintzak egonez daitezen, ez da? Eta, nik uste dut, bata bigarrena zen hirugarrenaren kontra, premiazkoa da momentu baten hartzeko neurri, baina ez itxaroteko urrengo egunean, ze segurazki 3 kasu horietan berandu izango da, hainbat kasutan, ez da? Baina justo kontrakoan gaude, ez da, zuke aipatzen duzu mesela, hori mugatu eta estali eta zuritu, ez? Eta gero eta gainera lotza gutxiagorekin esango nuke, ez da?
Aipatu dugu indarkeri matxistaren zuriketa orain gaizlatuko dugu, izan ere Nafarroako Auzitegi Nagusiak berretzi du Mirabai Ezelrufin eskolaren itunari eutsi behar zaila Nafarroako gobernuaren errekurtsoa atzera bota du eta berretzi dugu behin-behinean eten duela Opus Deiren eskola segregatzaileari ituna bertan bera usteko prozesua. Bideo bat ikusiko dugu eta jarraian helduko digu gaiari. Ikusi dugu, ez dakit zer duzuen gehitzeko? Bueno, aipatu ez dugun laugarren kontua izango litzateke hau, ez da, zerantzuritzen da. Eta kasu honetan gainera, besteekin agian ere badugu atzean, hori beste indar oso ondia eta dala Espainiako botere judiziala, ez da, zelan beti ebazpen bat horrelako kasuetan gertatu behar den ebazpena, ez dugu itxaron behar zer botatzen duten, zen motatako eragina edo zen motatako aldea, argi daukagu zein izango den tamalez eta zoritzarrez, ez da. Gainera, gauza, grazia egiten dit, aipatzen denean, hor ez delako joaten ikasleen ezitza prozesuaren kontra, nola ezetz. Bereiztea, segregatzea ez dela horren kontra joaten, baina zemotatako planteamenduak ausartzen dela egitea horrelako ebazpen judizialak edo judizialak. Eske, gauza ikusita bista guztietatik, eta gainera, aipatu dute bereziki salaketa egin zen batxilergoan, non ematen duen, takitzergatik, baina ematen du, ja askoz ulergarriagoa litzateke bisexuen arteko harreman, komila guztien artean, normalizatua ikasgela baten, ez da? Eta argi dago zorionez, zenbait tokitan gertatu bada ez segregazioa, kontuak ez dira izan, ez ezitzailea edo bizizateko modukoa, baizik eta guztiz ekonomikoak, errentagarriak ez direlako kontrako jarrerak. Zoritzarrez horrela da, errealitatea. Esaten dute konponezineko kalteak, sortuko dituela, baina ez dute esaten zuk aipatzen duzunez, konponezin ekonomikoak, kalte ekonomikoak, eta gainera horrek zer dakar, itunpeko eri dirua bideratzea, dirua emateak zer dakar, nonbaitetik murriztu behar da, eta murriztu zer egiten da normalean, publikoaren kaltetan gehien bat, hor poltsan dagoen diru azken baten manatu egiten da, pentsatola izan da orain arte, eta diru publikotik itunpekoak Eta ikasleentzako kaltegarria dela argi eta garbi. Nik neu nire bizitzan gogoratzen dut zelan 15 urte bete arte segregatuta ikasi nuen nik, mutilak alde batetik eta neskak beste aldetik. Eta goi-mailako batxilergora ailegatu 15 urterekin bapatean neskak ondoan. Eta mutilok, neskak suposatzen dut bardin, ez genuen inolako tresnarik, inolako ikasbiderik neskekin aritu alizateko. Ginen, benetan, zentsu horretan, oso gutxi prestatua eta gainera gero barruko sensazioak eta barruko ondorioak, ez da? Argi eta garbi, gure hezkuntzaren gainean sor ditzaken kalteak, ez da?
Bai, gu beste garai batekoa gara, ez da? Eta konprobatu dugu ze kaltegarri izan daiteken, esan nahi dut guregan. Bai, guk mutilak, nik txikitan eskola publikoan ikasi nuen, eskola nazionalea izaten zen orduan, niños, niñas, ez, kartel handiarekin, eta bagen eukan jolastokian adibidez, jolasgunean, horma handi bat, ikusi ere ez genituen egiten, kotxa bere gunetik sartzen zen, eta da gero, kuriosoa da, zegu gero, auzoan jolastek genuen, holgetan ibiltzen ginen mutiko hoiekin, ez, gure auzokoekin, baina eskolan, beste bide bat zen, zu dinozu moduan, eta batxillar institutuan, azterketak ere hola egiten genituen, instituto femenino, etortzen ginen gu, eta zuek beste etorriko zineten, ez? Hezkuntzan ere, baina gaizlatuko dugu orain, izan ere, soldata basuak, gehiagizko lehiakortasuna, edota bizitza proiektu bat eratzeko mugak, horiek dira besteak beste, doktorek gaien eguneroko definitzen duten ezagorretako batzuk, ezta? Eta gaiari heltzeko, Iñaki Zaldua doktorea dugu pantailaren beste aldean, kaixo? Iñaki. Kaixo, bai. Doktore gaia horrein. Bale. Doktore gaia barkatu. Azteko, zein da egoera, ezta? Zein da doktore gaien egoera, prekarioa dela guztiz salatu duzue? Bai, soldata basuak eta lan asko, ezta? Pixkat prekaritatea edo definitzerako orduan, hori izan dezakegu aintzat. Hemen, kontua da guri kontratatzen zaigula, azkenean gizartean garrantzitsuak diren gaiak aztertzeko eta horren arira gure lanak bideratzen ditugu hipotesi batzuk frogatzeko. Gero, horiek ondorioak izango dituztenak gizartean. Eta hortaz, prekaritatearen kontua eta azkenean Eusko Jaurlaritzak dauzkan erabaki politikoetan edo proiektu politikoen arabera materializatzen dira. Orduan, prekaritatea, prekarioak gara, hainbaten duela gutxira arte, ez da kontraturik ere ez geneukalako, baina, azkenen urteetan egin den borroka sindikalari esker eta ikasleak mugitu garelako, lortu egin da, behintzat, oin pantailetan ikusten dudan, 800 euro horietaz aparte, 1.200 eurotara ere igotzea gure soldata. Gaur egun behintzat 1.200 eurotara heltzen gara aurre doktoreok. Kobratzen dugu ala ere, gure figura kobratu beharko lukeen 154. Alegia, kobratu beharko genukenaren erdia gutxoera kobratzen dugu doktore gaiok. Ondino, duintasun hortik nik uste pixkat urrun gaudela. Gero prekaritatea bestein bat kontutan neurtu daiteke baita, ezta? Ez dakite gehiago sakondu nahi duzun horretan, edo... Bai, eta, aipatu dituz, oraindik duintasunetik urrun zaudetela, baina egoera horri nola egin alzaio aurre, Iñaki? Hainbat kontu daude. Hemen soldatatik abiatuta, nik uste bermatu egin beharko genukela, ikerlari gazteok, bizitza bizigarri bat egiteko edo bizitzeko adina diru kobratzea, baina gero bestalde betik badago lan zama eta lan egoera. Ez da hor baita disiplina bakoitzaren arabera gauza ezberdinak gertatzen dira. Batzuk igual zapalduagoak egongo dira, beste batzuk gutxiago. Hori baita norberak daukan zuzendariek eta inkluso fakultate bakoitzan dagoen ohitura akademikoen arabera, erabatera edo bestera izaten da. Hor kontua da baita, unibertsitatearen baitan dauden botere harremanak. Alde batetik, non kokatzen direnen doktore gaiak, gazteak izaten dira, edo izaten gara, disiplinatuak oroar, eta batzutan ere, inkluso beldurtiak aurre egiteko zapalkuntza mekanismo ezberdinei. Eta gero horrean hartu daude, irakasle ikerlari dituak direnak, helduak, eta prestigioz inguraturik. Hortaz aparte, etorkizun iluna ere gehitu behar zaio prekaritatearen zentzu honi. Alegia, alde batetik daukagu berezko zailtasuna, doktore tesi bat amaitu behar dugula, horrek dakarren zamarekin. Eta baita bereizketa genero aldetik bereizketekin, ere, noski. Baina, hortaz aparte, publikazioak argitatu behar ditugu, enpresa pribatuek kudeatutako
aldizkari zientifikoetan, alegia enpresa pribatuek definitzen dute funtz egin baten zer den zientzia eta zer ez. Eta gero hortaz aparte, lehen bageneukan nolabait, doktore tesia amaitu eta behin-behineko kontratua izango genuke atziki plaza lortu arte. Baina orain ere hori gaiztotu zaigu. Eta hori da orain pantaietan ikusten zaudeten argazki horiek, izan da azkenengo hilabetetan aprobatu egin den lozu legea dela eta irakasleak kontratatu izango ditu uniak 800 euroengatik. Irakasle oso batek, irakasle behin-behineko kontratua daukan irakasle oso batek, jardunaldi osoan, 800 euro kobratuko ditu EHUn. Ta, karo, horrek nolabait ere, gure etorkizun hurbila edo, ez dakite, prekarizatzen du baita. Gainera, zergatik hasi da orain gai hau azalera ateratzen edo ez? Aipatu duzu, bai, egoerak apur bat hobera egin duela, baina oraindik egoera prekarioan zaudetela, baina hori, galdera, zergatik hasi den orain gai hau azalera ateratzen? Esan dudan bezala bi gai ezberdin dira nik uste, hemen nazten ditugunak. Alde batetik dago, doktore gaien egoera, hori prekarioa dela berez, baina lanketa propio bat egiten ari dugu horren arira, eta beste bat da argazkietan ikusten ari dudana. Hau bada, irakasleak, behin doktoreak diren irakasleak kontratatzen ditu denean EHUk, 800 eurotan kontratatuko ditu bere jardunaldi osoan. Ez da ez ikerketa aintzate hartuko ez gestioa eta soilik irakaskuntza aintzat hartuko zaienez, 800 euroengatik eman beharko dute beraien dozentzia osoa. Pixkat ezberdina da. Hau kontua da, orain arte bazegoen Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat behin-behineko irakaslentzako figura bat. Eta horrek bermatzen zuen nolabaiteko soldata duina izatea, ezta? Alegia, unibertsitateko irakasle batek kobratuko zuen doktore izan gabe 1.700-1.800 bat euro eta doktore izan daia 2.000 bat euro. Orain honekin egiten dena bada figura hori de facto ezeztatzen da, edo kentzen da, eta Espainian sortu duten lege bat hemen aplikatzen da, eta figura horri kasu egin gabe, errektore taldeak erabaki du hori irakasleak prekarizatzea. Eskerrik asko Iñaki Zaldua, doktore gaia gurekin izateagatik eta zuen egoeraren berri emateagatik. Eskerrik asko zuei. Agur. Agur. Entzun dugu ez, nola 1.200 euroko soldata doktore gai batek, duintasunetik urrun, gero behin-behineko langile horiek 800 euroko soldatak. Harrigarria da, ez? Orain arte, orain arte honen idearik ere izan, eta pentsatu ere olako soldatekin arituko zirenik, ez? Esaten duen bezala duintasunetik oso urrun iruditzen zaitez. Eta gu, jubilatuk ari gara 1.080 euro eskatzen, ez? Eta, uste dute eskabide, bidezkoa dela, ez? Baina, gero, ikusten duzu, doktore gaiak eta lanean daudenak, soldata honekin lan egitea, hori da, ez dakit, sineste duten zaite. Eta gero, lehen esan dugun, ez da, gero ostera, badaukagu dirua beste gauzetarako, ez da, itunpekoei emateko badaukagu dirua, gauza batzuetarako badago herri honetan dirua, eta beste batzuetarako ez hori iruditzen zaite. Ustez, harrigarriago egiten zaidala ondino, unibertsitate lege berriak nork bideratu duela. El gobierno más progresista de la historia de España, hain zuzen ere. Eta azkenengo arduraduna, lehen Kastelzena, orain Joan Zubiratz, Podemosetik datorrela esan nahi dut. Eta hauek bideratzen badute horrelako kontuak, ez dezagun esan, edo ez dezagun pentsa zer gerta daiteke beste batzuek egiten dutena, baina egiten dute. Gero, arraro egiten zaigula, suposatzen dut urrengo gainan atarako da kontua, zelan eskuinak handitzen duela bere esparru elektorala, eta gobernatzen duenean eskerra progresista edo kabiarreko eskerra esaten denak, eta egiten baditu horrelako kontuak,
normala da. Eta ez dira sartu, nik uste dut hori da azken finean zoritxar handiena, ez dira sartu gutxienez amiltzeko edo gutxienez eleuntzeko unibertsitate guztiek duten izugarrizko eredu piramidala, goitik bera antolatuta. Eta horren kontra oso zaila da borrokatzea edo kontra egitea. Zegoian daude goiko katedradunek, eta behan Zaldua jauna komentatu duen bezala daude, hori, doktore gaiak normalean gero eta gehiago andrak ere, ze horrela gertatzen da, zenbait gaietan besteetan baino gehiago, arlo guztietan gertatzen den moduan, eta gure mundu prekarizatu eta honen beste isla bat da, ez da. Handa izatea, bezan ziguten ezela erreza ez, emakume izatea, egia da, horretan ere. Eta gazteak, ez? Handak eta gazteak dira, izaten dira... Aulenak. Ia beti aulenak eta zigortuenak eta baztertuenak eta prekarizatuenak. Gaizlatuko dugu, izan ere, Euskal erabiltzaileen bilakitei gaztelaniazko emaitzekin erantzuten die Googleek, interneteko bilaketen plataforma nagusiak, alen algoritmoan egindako aldaketek zuzenean eragiten diete euskarazko Wikipediaren bizitei, izan ere, euskara gaztelaniaren mesedetan diskriminatzen dela identifikatu dugu .eusek. Ikusiko dugu enbidiotzo bat eta jarraian gaiari helduko diogu. Aurten, eremu berrietan eraman dugu. Googleen bilaketak arakatu ditugu, ikusita Katalunian, Wikipedian, eremutan arazo bat detektatu zela, eta horrez gain, saiatu gara behatoki berritu bat lantzen, behatoki integratiboa lantzen, orain arte ematen duen informazioa Euskal Herrikoa zela. Ikusi dugu ez, arazoa konpontzeko martxan jarri dira, baina, adierazgarria edo, katalania eta euskaran hizkuntza gutxituekin hori gertatzea, ezta? Bai, eta naiz eta gure aparailuak, bai telefonoak, eta bai ordenagailuak, eta beste tresnak euskeraz konfiguratuta eduki, zelen bentsatzen gara, konfiguratu gabe eukiko duzu, orain naiz eta konfiguratuta eduki, gure hizkuntzan, gertatzen zaigu hori. Eta, eskerrak katalana konturatu diren zergatik nondiz etorren, ez? Eta, badirudi, bide bat zabaltzen ari dela konpontzeko edo konponbidea aurkitzeko, ez? Gu, ni Wikilaria naiz, eta Wikilari elkartean oso arduratuta gaude, eta, kezka handi bat daukagu, ez da? Azken finean, Wikilariok egiten dugu lan voluntario bat, eta, alegintzen gara gure hizkuntza gutxitua edo gutxiagotua biztaratzen eta horrek pisu bat izan dezan, ez? Eta, ditugu 200.000 artikulotik gora, ez? Wikipedian, euskerazko Wikipedian. Eta eskolak eta irakasle asko erabiltzen dutela Wikipedia esaten digute beti, ez? Horre heltzen zaigune berria. Eta zer gertatzen da, orain sartzen garenean lehenengo gaztelaniako agertzen bada, orduan gure bizitak edo gutxitu egiten direla, ez? Eta, gai hau lehenarira, begiratzen egon naiz esate baterako, atzo gure protagonista nagusia Pello Bilbao izan zen, ez? Eta Pello Bilbao atzo euskarako Wikipedian bizitatuenetarikoa izan zen, bere biografia euskarakoan. Baina gero, pentsatu dut euskarakoan, baina egal bestekin alderatuta zelan egon ote zen.
Pello, ez? Eta, bueno, azken 30 egunetan, adibidez, atzo ia 300 bizita izan zituen Pellok, atzo goizeko datuak dira, goizan behiratu dituenak. Eta atzo guztira 30 egunetan 410 izan ditu euskarazko Wikipedian. Baina, gaztelaniako Wikipedian 6.081. Azken 30 egunetan, tarte berean. Eta, bueno, Pelloren biografia 23 hizkuntzatan dago, 23 Wikipediatan dago. Eta, adibidez, frantsesekoa, bueno, turra izan da, frantsesekoa begiratu dut, 8.876 bizita izan ditu azken 30 egunetan Pelloren biografiak. Eta, bueno, beste guk eguneratzen bezaiatzen gara beti, ez? Holako gauza bat gertatzen denean, bueno, azkenean palmaresean edo beste gauza bat eguneratu behar da. Eta Pellorena, bitxikerialez, euskarako Wikipedian, gaztelaniakoa baino lehenago eguneratu zen atzo. Norbait saiatu zelako, eta beti ez agertatzen, baina bitxikerialez, begiratu dut, eta, bueno, hala ere, begira ze alde dagoen kopuruan. Zu sartzen bazar, eta Pello Bilbao, berehala agertzen zu Wikipedia, gaztelaniako Wikipedia, eta gainera, esango digu, Pello Bilbao, ziklista espainol, ez? Argi eta garbi, ziklista espainol. Euskerakoan sartzen bagara, esango du, Bizkaiko txirrindulari edo bar. Orduan, horrek ze eragin daukan, azkenean, segun eta ze datu begiratzen duzun, palmaresa begiratu nahi baduzu adibidez, zera interesatzen zaigu Pellorena, bez? Palmaresa agian, edo bat zuri, ez duko zei adina, edo ez dakit, ez? Ematen badizu, gaztelaniakoak ematen badizu, bere aladatua, esaraziko euskerakoa begiratzen eta behar, ez? Hori da pizka bat sortzen zaiguna eta gertatzen zaiguna. Horrek zer dakar, guk egiten dugun alegin guztia, geratzen dela pizka bat, ikusi gabe, ostonduta geratzen dela, ez? Eta badaukagu kezka bat. Horra, aipatzen duenaren arabera, ari bat dira bidea bilatzen edo konponketa bilatzen, aurkitzen duten eta irteten garen zulo honetatik, ez? Hori da nire zera gogoeta edo sentipena edo disgusta bai azken finean, ez? Lan handia egiten dugulako, borondatezko lan handia, eta azken finean eskolek eta ikasleek hori konsultatzeko hori erabiltzen badute, ikusgai egon dadin, ez? Baina zin garrantzua den garai hontan, ez? Gero eta nerabeek, eta gizarte osoak, gero eta gehiago erabiltzen du mugikorrak, edo web orrialdeko bilaketak, eta euskaldunen artean hori gertatzen baldin bada, egia da askok joko dutela erdera asko bilaketara, eta orduan galduko dira. Baten duelako datua. Gu justo Pellorenakin egin dut gaur goizean aproba, eta telefonoan ez da konfiguratuta eukin euskaraz, berehala ematen zidan gaztelaniaz. Ziklista espainol, ez du nahi ziklista espainol. Jakin nahi dut, gerrikako mutilaren horrian on dagoen, baina, karo, ni heldu nahi zenerako, pentsa ohituta ez dagoen bat, edo ohituta edo, datua begiratzen duen bat. Erderazko datu ematen bat dio, erderazko Wikipediak, edo zein erderatan, ez? Baina gaztelaniakoan gure kasuan, edo nik begiratu duen kasuan, gaztelaniako ematen digu azkar, eta euskerakoa eskalonoan. Nik uste dut horren salaketa aspaldiko partez agertu delan. Nik dakidan ez pasaden urtetik ja Katalunian agertu zela horren salaketa. Eta oso argia zen, nik erabiltzen dut Google euskeraz, zein katalaneraz, eta adibidez Wikipedian agertzen da, katalaneraz izan da horria, Pello Bilbaoren kasuan ez, baina beste adibidetan, edozein adibidetan katalana izan arren, beti agertzen da lehenengoz gaztelanazko berzioa Wikipediakoa, eta hurrengoan katalaneraz. Eta batzutan, batak dioena eta besteak dioenaren artean, badago aldea. Eta batez ere da ikuspegi bat. Dena den nik buruari galdetzen diot gauza bat. Algoritmoa jauzi da zerutik, inteligentzia artifizialak ja menpekotasun edo mende gaituen ja zera gizakia, argi dago norbaitek
ezera programatu egin du horren algoritmoa, ez da? Seguro. Eta gainera helburua bez, zehatzeu izango zuen. Ez que hemen ematen du, algoritmo batek egin duenez, ematen du, gauza alda ezina, buka ezina, sala ezina, eta bar dela, ez da, ez atzetik dagoela, zerbait, eta argi dago, betiko legez, zemotatako interesak dauden atzean, eta batez ere, noren kontra. Hau da, ja, bosgarren gaia, ja, aldaketa klimatikoarena, eraso sexistena, etorkinen kontua, gero, egoera ekonomikoa, hizkuntzara jaz dezagun esan, oia da Santa Santorum, zuritzeko. Algoritmoak euskaldunei, katalaniei, hizkuntza gutxitu euskarari, katalaniari nola eragiten dion, ez gaztelari, edo ingelesarari, edo frantsesari, ez da? Are txarrago. Algoritmo honek egin bazuen kontrako norabidea, ez dakit kasualitatez edo errore batez edo ez dakit zemotatako indarrak, seguro egongo litzateke salaketa bat epaileen aurrean, eta ja kontrako jarrera, digorrez, aldatuta egongo litzateke. Hori da larriena oraindik. Horren babesa ere, hizkuntza gutxituen erabiltzen dugunok. Bai, eta zu dinosunaz, justizador nago, baina, beti ere gertatzea ez, baina, zan duguna ez, azkenen aulei, hizkuntza gutxitu azken baten, zer da, aula da, eta orduan horreri errezago ematen zaio. Eta herria be, gurea txikia da, eta errezago, dena daukagu kontra, baina, bueno, hala ere, erek esan du lehen, wikilariak eskatuta gaudela, baina jarraitzen dugula, hori gora bera jarraituko dugu, betiko martxan eta egunero eta alik eta ondoen egiten, eta zuk esan duzuna, batzutan ez datoz bat, informazioa ez dator bat, askotan esaten digute euskarako Wikipedian lerrotxo bat dagoela, eta gaztelaniakoan edo beste hizkuntzetakoan zabalago, ez da. Eta hori egia da, ez dugu hori ukatu, hori hola gertatzen da, eta zergatik gertatzen den, wikilariak ez garelako horren beste euskal wikilariak, eta horri irekita dago, ateaz irekita dago, formakuntza saioak egiten ditugu, kobratu ez dugu egiten, hori ez borondatezko lana da, hori esan behar da, baina, eta badauka beste arriskua Wikipediak, niretza behintzat, engantzatu egiten duela asko, eta orden horrazten bazara, azkenean pentsatzen zaude, ez da, amaitzen dudanean joan behar dut, nik gaurko lantxoa egitera, nire buruari jarri diodan helburutxoa egitera, eta, bueno, ni batez ere emakumeen biografiak Wikipediaratzen ditut, lehen esan dugunagatik ez da, behan gaudelako eta ikustezin gaudelako edo daudelako emakume esanguratsu asko, ez? Eta nik alegin hori egiten dut, baina beste arloetan ere aritu daiteke, eta bakoitza badiauka bere hor esparrua zabala da, eta badago zer egina. Peioren horria ere, hobetu daiteke, eta beste asko, Bale, zeharka izan dugu apur bat hauteskunden inguruan, oin zehatzego jarriko gara gai horrekin, izan ere, Ustelaren 23ko hauteskunde kanpaina betean aurkitzen gara, eta proposamen gutxiko eta ikamikaz betetako eztabaida izan zuten astelehenean izan ere, Feijok eta Sánchezek, ez da? Eta eztabaidaren ondotik adibidez, lehen irakurri dut inkesta bat, eta jartzen zuen, nola PPk 2 aulki gehiago izango lituzkela, PSOEk 4 gutxiago, Voxek bat gehiago, Sumarrek bat gaituko lukela, horren inguruan. Eta ez dago indar politiko gehiagorik. Zoirikoik, bukatu egin dira. Eta ez dakit, ezke gai honetaz, inkestak beraiek ez dira bat ere fidagarriak. Inkestak egiten dira gaur egun eta aspaldiko partez, emaitzaren norabidea markatzeko eta horren gainean eragina izateko. Beraz ez dira bat ere fidagarriak. Bestela ikus ditzakegun pasaden hauteskundetan, hemen bertan markatzen zuena EAJaren emaitzak edo adibidez EH Bilduren emaitzak zein izango ziren, eta ez zuten asmatu, ia tendentzia oso apurrak baino ez. Zan nahi dut, eta argi dago, hori ez da kasualitatea, eta hori gertatzen denarekin, bardin. Dena den, gaur egungo politika maila edo duen maila politika maila
zer esparo dezakegu, azken finean, bai Feijóo eta bai Sánchez eta gainontzeko gehienak dira propaganda egiteko, pertsonak transmititzeko eta beraiek zera mesua transmititzen dutena baino da ematen duten jarrera eta da gure gizartearen pobrezia intelektualaren izpirua, eta hori da komenigarria egiten zaiena batzuei, adibidez horrelako apuntatuta ditugun boskontu horiek jarraitzeko dagoen bezala komeni zaiena, beraz, harritzeko da daukagunaren izpirua, baino ez, nik uste dut. Nik uste dut hori ez, lehengun aurreko astean bezaten nuen ez. Ez diat inoiz galdetu nori emango dioten botu, ez da nondik ataratzen duten, behira zenbat urte daramadan hemen bueltaka eta sekula ez haizu gertatu galdetzea ez zein asmo daukadan edo nori eman diodan, niri sekulan ez. Eta nire inguruko inori ez dioten entzune galdetu diotenik, ez da nondik ataratzen duten asmoa, boto asmoa eta bar. Eta fidagarriak ez direna, bat ere fidagarriak, baina hori de antolatuak, hori moduan, dena dago goitik antolatua, eta interes batzuen zerbitzuan esango nuke, orain norke gore egingo duen, hor egingo duen, da, beti ze tendentzia edo ze markatzen da, ez da, galtzaileri ez eman botorik, hori da pixka bat horren barruan dagoen, ez da, galtzaileari nok eman nahi dio botua, ez da, galtzekotan, alperrik ematekotan, zema piderrentzu dugun, ez txikieri, ez da, nola emango diozu txiki bati botua, hori alperreko da, hori paperontzira botatzea bezalakoa da. Orduan, azkenean, irabazleari edo handiari emateko tendentzia hori egoten da, edo, baina, beno, Ikusi goren gainera, aipatu duzu, nola udal eta foru hauteskundeetan inkestek esaten zuten kontu bat, eta gero emaitzek guztiz bestelakoa edo nahiko bestelakoa esan zuten. Eta, gero bestetik, eztabaida alde batera utziz eta inkestak alde batera utziz, gobernu osaketari dagokionez, Euskal Herriek gobernua osatzeko giltza izango dute, izan ere, aurre ikuspenen arabera aldaketa izan dateke PP Vox koalizioarekin, baina estu ibiliko dira, eta artean hainbat alderdik bat egiten baldin badute, eskuindarren kontra gentzakete ez, eta horien artean badaude EAJ eta EH Bildu. Eta horrein ikusiko dugu bideotxo bat atzoko adirazpenekin, eta jarraian hilduko diogu gaiari. Por eso, lo que ofrecemos a la ciudadanía es un doble compromiso. El compromiso de seguir trabajando con la misma intensidad y responsabilidad que hasta ahora para avanzar más, para conseguir más, para mejorar más. Y el compromiso también de cerrar el paso a la derecha, también en Madrid, al igual que lo hemos hecho aquí, en nuestro país. Quiero ser clara. Euskal Herria Bildu evitará que Partido Popular y Vox alcancen cualquier gobierno. Gure historian behartsuei laguntzeko eta langile klasea defendatzeko borrokaz beterik dago. 137 urte lan eta gizarte eskubideetan lan egiten, aukera, berdintasunaren eta askatasunaren alde borrokatzen beti duintasunez jokatu dugu baita ere. Horixe da Alderdi Sozialistaren historia, hori da gure historia, egiazkotasuna, borroka, printzipioak eta noski baietz, etorkizuna, guztion etorkizuna. Eta gura dugu geuk zergak biltzea, zerga batzuk biltzea bakarrik ez, arautzea bai. Arautzea. Zertarako? Geure egoera konkretura egokitzeko. Esate baterako bezaren aldetik gu bakarrik dirua bildu aldugu, baina ezin dugu arautu. Zertarako, esate baterako, ilapaindegi sektorea, eta guk egokitu gura geunke beheratzen, hor daitzen da zerga, behar da belako, itota dago zelako, hori eta beste adibide batzuetan egin gura geunke politika zehatzago bat, hurbilago bat. Nosotras sí hablamos de feminismo, pero precisamente como una manera de hacer política que cambia la vida de las personas desde lo individual hasta lo global.
Atzoko agerraldietako hainbat adierazpen ikusi ditugu, ez dakit zein da egiten duzen irakurketa, iritzia. Niri gauza batzuk harrigarri iruditzen zaizkit. Lehenengoa, sozialistek aldarrikatzen bere historia 137 urte. 137 urte jaio zen apur bat lehenago alderdi sozialista, eta bete ditu jaio zen bere helburuak, bai, ala ez ditu bete. Orain dela 137 urte sortu zenean lehenengo talde sozialista Bizkaian zeukan zer ikusia gaurko alderdi sozialistekin, edo soilik izena eta ia besterik ez dela geratzen. Zemotatako lotura dute batzuek besteekin. Eta jakina ondorioa, lortu ez badute helburua, zergatik ez dute esaten, edo azken finean hori engaino bat da. Eta eaiotarena? Bueno, eaiotarena da niretzat, Narama, leku berdinera, ez da? 128 urte duen alderdi bat burujabetasuna lortzeko sortu zena, eta ondino negarrez araututa ez daukatelako, kasu honetan... Kontzertu ekonomikoa ez daukatelako araututa, ez daukatelako bildu bai, baina araututa ez dago gero nola erabili. Ez baina esan nahi dut. Eta orduan zer nahi dute, hori kontrolatu, ez da, zertan gastatu kontrolatu nahi duten ulertzen dut, edo nik irakurketa hori egiten dut. Baina 128 urtetan ondino ez direla kapaz izan konturatzeko zein da arazoa ez lortzeko horrelako gauzak. Eta bera da, sortu ziren buru jabetasun hori ez dutela lortu eta txarrena ez dutela aldarrikatzen. Ze alderdi autonomista bat bezala bihurtu dala. Eta gero hirugarren kontua parkatuko didazue. Agian hau zemotatako itxura zuen Mertxe Aizpuruak horrelako esparruan. Zer gertatzen da? Serioagoa da forum sozial hau edo herriko plaza batera joaten denean horrelako aldaketa niri pena ematen didala. Azken finean ikuspuntu eskertiar batetik ere nolabait barneratzen dugula horrelako diferentziak, ez da? Ni saiatzen naiz, egia da ez dut betetzen, ze horrelako agara gizakiok, ez da? Baina teorian berdin jantzi beharko ginateke foru ezberdinen aurrean, ez da? Esan nahi dut, ez dakit, eztabaidagarria dela badakit, baina niri gutxienez horren itxura harrigarria iruditu zait, ez da? Bueno, jaskerarena ez da, nire fuertea ez da, beti jasan dut edo jaso dut etxean bronka, ez, jaskeragatik. Baina, badago, ez dakit, ez, gizarten batean, badugu ohitura batzuk, ez, ara joateko onela, bestela joateko bestela, ez, dinot forura, zein bestela, ez, eskontzetara joateko, telebizitara, etorzeko, igual guk ez dugu hori zaindu, ez, baina jente asko zaintzen du hori, ez. Orduan, nik ez zaitegin jaskerarena deigarriena, ez dakit, igual buruan daukadalako, ja sartuta daukadalako, ez da. Eta foroetan egotea dena dela, nik uste dut eskerrekoak ere foroetan egotea garrantzitsua dela. Gero, arroparena, bai, agian aztertu beharrekoa da, ez da. Baina foroetan egotea, ondo dago nik uste dut beste batzuk bere entzutea eskerrekoen mezuak ere, ez da. Eta gero eskerrekoen jarrerak defendatzea, tinko defendatzea, ez. Nik uste dut ondo dagoela, ez. Orain, argi dago, hauteskundei begira, uztailaren 23 begira, Madrilen ematen diotela garrantzia Bilduri edo Kataluniakoi, ez da? Ze lehengo egunean, ez dakit, debatea ikusi bagenu, edo ikusi genuenok, zenbat bidera aipatu zuen Bildu, zenbat bidera aipatu zuen zera, ez? Bai Feijóok eta bai Sánchezek, ez? Orduan, hor badago zer esana edo badago zeregina hor, ez? Orduan, ikuste dut, alegin bat egin behar dugula behintzat, eskuinaren esku ez geratzeko, ez? Horain, zuk dinozu, bosek gehiago ematen diotela, igo egingo duela. Ia
erratzen diren, ez? Betetzen zer hori, ez? Eta nik uste dut, berriro esango dut, emakumean naizen aldetik, asko kezkatzen hau, esate baterako, eskuinetik entzuten diren, helen baipatu ditugun, ahots horiek, ahots matxista horiek, eta lehengo egunean, deigarri egin zitzaidan, bai Sánchezek, bai Feijok, ez aipatzea adibidez, indarkeria matxistari buruz, ibili ziren arramatatik, baina ze proposamen zeukaten, ez batak, ez besteak ez zuten. Batek bai esan zuen, baztertu egingo zituela, batena argi dago, baina besteak ez zuen esan ze proposatzen zuen. Orduan, arduratzekoa bada, gauza horiek bardira arduratzekoak, ez? Eta, nik uste dut, gero, eskerretik dauden, mitinetan eta esan direnak, behintzat, guretzat garrantzitsua direnak, ez? Bai, etxe bizitzarena, bai, indarkeria matxistaren, bai, aipatu izan da, eta zer gehiago, alargunen pentsioanen igoera, eskuinak esaten digun, gauza guztioik baztertu egingo dituela, ez? Eta Mertxerinik entzun dio dana behintzat hori bada, ez da? Etxe bizitza legearena, horrek aldatzen du egoera, ez? Naiz eta ez den behar bada guk nahiko genuken etxe bizitza legea, urrunago joa nahiko genuke agian, baina esate baterako alokairuetan tobe bat ipintzea, ez? Garrantzitsua da ordaindu behar duenarentzat. Gero, baita alokatzeko kontratu egiterakoan, edo alokatzaileak jabeak orain ordaindu behar duen bezala, edo eta alokairuan hartzen duenak ordaindu, alde galanta dago, alokairura doana ben normalean ez da izaten aberatzena, pobreenak edo prekarioenak izaten dira, ez? Eta horre esate baterako, egun hauetan, telebistan agertzen da, PP-ko emakume neko gaztea, esan ez, hori, baztertu egin behar dela, ez? Harri egiten zait, ez? Emakume adine horretako pentsatzen du, jaukiko te du etxea hori baztertzeko, ez? Edo, gauza horiek, ez? Eta gero, memoria demokratikoa, beste gai bat, nik uste dute, defendatu dena, eta aurrera eraman dena, eta orain, kendu nahi dena. Gauza batzuk badaude, pentsatzen dut, garrantzitsua direnak, baztertu nahi direnak, lortu direnak zelan baitekoak, ez? Esan dudan bezala nahiko genuken bezain ez dakit onak, baina, pauso batzuk eman direnak, edo, kasurako, beste emakume batzuk, zaregileak horien kasua bebai, ez? Horiek lan eskubideak izatea, hainbeste ordu egiten duten baldintzatan eta lan eskubiderik ez izatea, horiek zelamait lortu diren pausutxu batzu dira. Guzti hori, gero, kareletik badoa, akabo ez. Gauza oso interesgarriak aipatu dituzu eta bat nator gainontzekoekin hasiko gara zer azkenengoetan. Nik uste dut hauteskunde hauek edo aurreratze hauteskunde hauek nahiko tranpatiak izan dira. Azken finean, PSOEk egin duena da bere egoera salbatzeko zuen karta bakarra jolastea, eta hau da beldurra. Beldurraren makulua erakutsi eta ea astinduko digun. Honek demostratzen du atzean zoritxarrez egondala utzune handi bat ez duela bere espektatibak bete, nik uste dut hori dala, ze bestela esen beharrezkoa izango. Zuk aurrera eraman baduzu prometitutakoa eta jendea posik egongo balitz, ez zenuke zergatik horren makula horren beldurra astintzea guztien aurrean, ez da? Beraz, gaizki hasten da PSOE, eta diot PSOE eskerra esatea batxutan gehiagizkoa iruditzen zaidala bai, ze azken finean, interesatzen denean, ez dago arazorik biltzeko gau baten, ordu bakar baten, batzeko Espainiako alderdi guztiak, adibidez, 155. artikulua jartzeko, benetan interesatzen zaiena kolokan dagoenean. Eta benetan kalokan dagoenean ikusten dira eta ezagutzen dira pertsonak. Hori alde batetik, bestetik, Vox edo PP.
zergatik Vox aspaldiko kontua dela, orain arte, Voxek aldarrikatzen zuena, PP barruan zeudelako, eta horregaitik, Espainiako Ezkerra historikoki Vox agertu arte zegoen multzo horretan, eta hori dela eta hainbat urtetan egon dela nagusitasunez gobernatzen, Aznarren garaian adibidez, Espainian. Hemen aldatu dena da programa. Hori bai da kaltegarriena, edo esanguratsuena. Garai baten PPk ausartzen ezen programa bat, orain ausartzen da, eta segurazki aurrera eramango dugula. Eta honek lotu nahi dut beste kontu bat. Niri grazia egiten dut memoria demokratiko leloa. Hemen, 1989 aurrera egondala da demokrazia ezabatzeko diktadura bat. Eta horren seme alaba garela. Eta oraingo egoera politikoa zoritxarrez pasatuta 40 urte hoien ondorengoa garela. Beraz, memoria ez da bat ere demokratikoa. Guk eraiki behar dugu memoria demokratikoa izan dadin, zergatik ezabatuta egon dalako, eta horregaitik zemotatako kultura demokratikoa dago Espainiar estatuan 0, edo ia -0, eta gustatu zein gustatu ez badago, eta honekin bukatuko du, lasai. Egon bada 3 urtez Madrilen gobernu progresista bat edo orain arte progresistena izan da bultzada izan duela guztiz erabatekoa Galiziatik, Euskal Herritik eta Kataluniatik. Eta benetako egoera eta errealitate soziopolitikoa gainontzeko Espainiar estatuan beste puntatakoa da. Gertatu zelako momentu baten gerra zela eta ezabapen demokratikoa. Eta hori kontuan izaten ez badugu, eta beraz horregaitik ondorioa da guk gure bidea egin behar dugu, eta ondorengoak izan da lagundu behar dugu, baina zera ondoan bizi direlako, ez gehiagorik. Bueno, hauteskundeek askorako ematen dute, memoria legeak baita legealdi hau ez da, baina tarterik gabe galitu gara eta beste egun batean jarraitu beharko dugu honekin. Eskerrik asko Marisa eta Fermi gurekin izateagatik, eta orain tarte bat eta jarraian eguneko albisteak Irati Jartzaren eskutik. Kaixo!